Egunon jainkuak. Hortxe, mentxe Zorrozaparian, justo Gurutzeina eta Gurutzeinako lurraldean, hau da, Barakaldon, Gurutzeina eta Zorrotza lotzen dituen subitxoan, eta hori guztian hori kadagoi baia, nahiz eguzkitan sartuko, ze nahiko eguzkia izango dut gaur, hemendik Alonsotek irarte. Bueno, antxe ikusten duzuen mendi hartan beste pare bat zirkuito sartzeko, gaurkoan Pagasarri dantzagoaz eta Zollora jaitsiko gara. Hortik egingo dugu, eta gero, Arrigorriagatik, orain ja deskubritu berri dudan beste bidegorri horretatik, berriro ere ona Zorrotzara heldu, eta hortan zirkuito zirkularra kompletatuko dugu, egingo dugu, eta hau izango da lehenengoa, gero beste bigarren bat egingo dugu, Markior arte. Antzeko parezi izango dira biak, Zorrotzatik irten eta Zorrotzara heldu. Beraz, gaur esaten duenez, bero zapaizu garria daukagu, eta ea zer moduzkoa ateratzean. Orain Kadagua ibaiari jarraiki, Alonsotek irantza. Baina, Zorrotzatako errepidetik joan beharrean, mountain bikearekin goazenez, eta gaur gainera estrenoko alditze mountain bike berriarekin, naizta katxargo hauek, ez dakitzen bat euro ordaindu, eta gero Furiosaren antzeko saratak egiten dituzten. Ja ez dago gauza merkerik eta ez dago. Bueno, esaten nuenez, hemen fabriketatik esatuko gara, Brutzeinatik sartua, zikitxoen osotik barne, eta Kadaguaren eskumako aldetik helduko gara Alonsotegira, ez errepidetik, baizik eta barne aldetik. Hori lehenengo urratsa, gero Alonsotekin jarretuko dugu hizketan. Aspaldiko Santanako koke fabrika, beste bideo baten eta aipatu genuen nola hau zera Etxebarria parkean zegoen, industria Etxebarria edo hango fabrikara eramaten zuela energia. Koke altzanik askorik ez dute, jakin, kontu hauetaz, baina koke altza erabiltzen zen gero turbina batzukin elektrizitatea egiteko, eta elektrizitate hartako, elektrizitate gura bilatzen zen kablez, han Etxebarria tarren fabrikara, hemen Santanako Santagera gaztezena bidean doazeta. Beraz, lehengo bideoan, aipatzen genuen nora Baskoniako 3 pabelloiek jantzadenez libratu zutela, diruzalekeriak aspiratuak izatea. Antza denez, Santagerako fabrika honek ez du suerte berbera izango,
ze badauka, badauka eriotz data, puijantik bezala, badauka ezarria. Eta azken eguneko milagrorik gertatu ez bitartean, gertatu bitartean, hortan, hemen Santagerako ermitatxo honetan, edo ermitatxo honetara, etorri beharko gara erresatzera, izugarrizko ondare industrial hau, ez dezatela, deusestu. Milagorretan, zenbat ez txarra garen, milagorretan gehiago sinisten dut nik ere. Beraz, ea zer, etorriko nahi zerrezuan. Aldarea hemen, ni Virginia izango zala, ze hau hementxe Azordoiaga auzoan gaude. Ja, Kadaguaren beste margenera, beste aldera pasatuak gara. Eta hementxe gerizpetxoa daukat. Eta hementxe pausatu nahiz, oso txiki auzoi erakusteko nahiko polita da. Hemen dizik, erreka bera, ez dakitzen ditzen da, Eta nik uste nuen hori Virginia agertu zeneko izango zela, Azordoiaga izango zela Virginia hori, baina ez, txutxoak eta hemen iaia parturiturik dagoen auzo txikila. Naizta bere garaian igual, baita ere, haue mehatzarintzako auzune izango zen, ze errepide horretatik gora minak zeuden. Orain pantanora ez dakizan ditzen den, pantanora egotzeko errepida dugu hor, eta ja baina errepidetik erten da, zuzenean pistatik Pagasarrira. Halako buelta bat ematen du, eta gero Fuente del Orotik jaisten da, Fuente del Oro erabiliko dugu bigarren zirkuito horretarako, eta honetan beste kontu honetan zuzenean, Pagasarri bestaldetik pasa eta Arrigorri errantza jaitsiko gara. Beraz, Kadaguatik Nerbidi behira egingo dugu salto. Hor baduzue, aurrean baduzue iturritxo bat, gaur bezalako egun baterako, ez dago beste aukerarik. Ura asko edan, mantxo joan eta pazientziakin. Hortxe,
elurtzuloa kilometro terdira, hemengo aldapatxonetatik, eta Pagasarri 2. Eta justuan hor da olako baserria, esos, casa rural. Ez zaite inoiz, zenbaitzu hitz daude, ez zaitenak inoiz euskera ateratzen. Bueno, hortatik igonda, onarteltzen gara, gero horre palopostian jartzen den bezala, horti Zamaiarantza, Zamaian egontzan bere garaian baita ere, beste mea esplotazio foko bat, zeoainek falla de Zamaia edo kresta de Zamaia, ez dakitzen ditzen dioten, zulo bat, zulo bat, irekiera grietantzeko bat, eta oin bere garaian justo hor beta bat egon gotzan, eta ua guztia eraman egin zuten, noski, eta beste bide honetatik dago. Palopostia hementxe erto dago jarrita, beraz ez duzuela inolako galbiderik. Gero ere, Alonsotegi, ganeko malda huetako PRA, Alonsotegi biditu. Bata Peñasbanka zerantzadoa, eta beste hemen ganekoko kontu honetara. Eta hemendik aurrera jarreki, PR hori egiten bitxutxutxo esan datorren hau. Honek bai. Eta horreia beste kalitate bateko txirrindularia dia. Ni bezalakoak. Bueno, hori PRA PR hori duzuela justo bueltatxo hori emateko. Hemen beste bat. Honi ez digu grabatuko, ze beste la mosca. Ostia, me cago en la mar. Bueno, fuentes de Tarín. Hor bi dituguta, eta beste irugarrena, ontziot, antxe. Bueno, beldurrezkoa, Justo hori ikusi duzuen tipoaren atzetik beste laguna zetorkion, eta horre agertu eta bizikitarekin horako ron batein du, eta hankaz gora. Eta, bueno, ea esurrik eta esoten duen apurtu, ze ni egia esateko zuri gelditu naiz, Halako hostiarik eta zuzen ikustea. Gauza bat hori Instagramen eta halako txorra ikustia dira, baina, bueno, taskerra tipua nik uste belodromokoa edo zela, zeharek zazkan petxua eta izterrak, eta, bueno, armadura elegantea zuela, beste bateke, hor bertan leñazo hartu bezkeo, adios, muy buenas. Bueno, urrengo batean neroni ere jauzi nintzen jarna balen, eta hemengo izterreko muskula ziurrenek buskatu nuen eta bultotxoa, hola, gelditu zait, orain badirudik kartutxera ditu dela, baina naiz kexatuko, halako hostiarik eta ni hori ere hartu gabea naiz, eta ez dut uste halakorik hartuko dudan, ze bestela, txarto ibiko gara. Bueno, hortxe goian Pagasarri, hor dago, gari bateko elurtegia edo nebero ez dakitzen ezatean euskeraz. Eta hemen ere hor dutxa antzeko batzuk eta hori guale justo hemendik gorantza izangoa. Bueno, ja ia heldu garela, parajia elegantia. Orain justo odeia dugu goian, eguzkia tapatzen, eta ederto gaude. Hemen ur fresko hartu, orain Pagasarrira igo eta tandik zoiorantza, astiro. Astiro, ni txikia zein handia, hostiarik gehiagorik ez dut hartu nahi eta. Venga, Pagasarri eta hango biztak erakotzeko dizkizu eta horintxe bertan.
postia. Ja, pagasarri atzean utzi, eta hor jartzeu, ez da, zoio lesalde, eta ugao. Ugao 7 kilometrora, zoio bita piko. Beraz hemendik aurrera dana jaitxiera, ugao bertora jaitxi, eta handitxik, aspaldian nik errepideko txirrindularekin ezin da. Badago pistatxo bat, nola baiten arrigorregatik ugaorako tartea errepidez ez egiteko, baina, errepidea dauka, baina erdian pista zati bat, eta, de paso aprobetxatuko dugu, zenbatekoa den pista zati hori jakiteko, kilometro bat bada, egia esateko, errepideko txirrindularekin, beste ura helikopterua. Espero dute lehengo mutilaren kontuarekin ez izatea, printzipioz 4x4 igotzekoa zan, sin más. Hoxe, hortxe badagola eta ikustera zenbatekoa den pista tarte hori, batzutan igual, kilometro bat bada, ibiltzen, tita batean egiten dugu, holako kontua. Eta gero ja zebere antzata, egia esateko, ugaotik Laudio bitartean da dijoan nazional hori, kotxez eta kamioiz beteta egoten da. Hala zoiorantza, berantza, eta astiro, ez dute jauzi nahi eta. Hemen, beste paloposte bat. Honetan ja zoiorarteko jaitxiera markatzen digu, eta aurrerantza, ugaora. Osea, perkatu, markio bestaldera, onantza, zoio. Beraz, tarte horretan, goiko kanadiar baia horretako tartea, koinzidente izango da bi zirkuitoetan. Baina hurrengoan, hemendik jaitsiko gara, ni hau oraindik ez dut ezagutzen. Inoiz markiora jaitxigabea naiz. Baina, uste dut, horretan bigarrenean, jaitsi baino hemendik igoko garela. Así que, venga, baina hori hurrengoan izango da. Zoioko supertabernakuloa itxita dago. Aipatu ditugu jauziak eta, handi goitikona baduzu baita nahiko malda elegantea. Baso bidea, holan harriz eta ez graba, baizik eta benbineko harriak eta, nahiko niretzako larri. Beraz, pare bat tramo egin ditute ibilian. Esan dizuen ez, hartu nuen kaskarreko arnabalen eta arrezkerozti, hau benizta hogeita bederatziko errubidak izan, oraindik ez nahi zoitu, agarro egiten zaitu oraindik, mandoarekin ibiltzea, astozalea naizta, mandoarekin ja, gauzak aldatu egiten dira. Honi ez dakite, izenik eta honengoz traktoria, aurretik eta errubeda ikusi eta ez dakit nolako katxarroa dirudien. Hemendik ugaura tita baten eta bere bide berri hori deskubritzen dugun. Desente gustura egingo dugu onarteko bidea, gauk izugarrizko berua ematen zuten, eta azkenean hemen mendian gerizpean eta gaude, eta hori ere, hori kaletarrek eta ez dakite. Mendian fresko egiten duela, naizta 40 gradu egin kanpoan. Zeratik, asfaltorik ez da holago. Basoa da, eta aretxek zaintzen gaitu. Asfaltoa puta mierda bat da, eta aretxek hiltzen gaitu. Dena dela, berderik eta ez duen inoiz ikusi askok eta askok, tamalez, halako gauzak. Mundu petrala.
pista, ez? Bidegorri gantza, Hortxe fruto palau postia, hemen bide bat sartu naiz, eta Arrigorriaga osoa ez dakizan da, pabelloiez osaturiko osoa da, Marti hartu. Eta antza, ez dauka galbiderik, ni pista eta egongo zer uste nuen, Google Fotosen ibilen nintzen, Google Mapsen ibilen nintzen begiratzen eta lako kontuak, baina antza bapez, beraz, printzipioz ez dakit zertarako nahi duten orduan 2027an datorren urtean ziren bidegorria egiteko zeatik Ugaotik Arrigorriaga bitartean, baina bueno, a ver, egia dena den bidegorria o beste zeo zer topatzen dugun hemendik albotik. Kejauko, Ze ruta guztietan pasatzen naiz gaztetxeetatik, kontzertuetara joateko, Hala, gaztetxea edo guretetxea, edo gozo gazteak edo gure kintako jaten gara, taberna zulo haietara. Aurrera gaztetxeak. Arrigorriagan jada, eta hemendik aurrerakoa ja, Basauritik Bilbora, Bilbotik Zorrotzara, bitartekoak dira. Beraz, hori pasaneko bidean ikusi genuenez, hementxe utziko dugu, nik etrekarekin jarraituko dut, baldin enprez baduzue, etrekarekin jarraituko dut, azkenean kilometraje kontu hori eta kontuan hartzeko. Gaur, izugarrizko perozaparekin egin dudan ibilbidea da eta gustora egia esateko. Azkenean asfaltoa eta ez da inkogorra, edo beroa ez da inkogorra, asfaltoa ez dagoen tokinan. Hau errepideko biziketarekin egin ezkero, atzeko konturen bat, ziur gaurko egunarekin izugarrizko txarra izango zela. Baina, nahiz eta pagasarri egon behar eta kontu guzti horiek, hementxe bezala, fresko. Hemen hau izangoa, hau nerbi baina da, bai? Hemen nerbi baiaren magalean, hemen jende guztia gerizpean, freskatzen. Hauek ez du beharrik, zelan dira, Playas Verdes izeneko kontu flipau hori edukitzea. Antxe Barakaldone, Zamalanda ustezko parkean, Periko Solabarria parkean, han jarritxue olako itxurri miserable batzuk eta arbolarik ez. Eta esango jatzu, honekin konparatuta, hemen Arrigorriagako ibai bazter honetako gerizpearekin, eta hori ez da diruarekin lortzen, hori lortzen da pazientziarekin eta ingurumena bera errespetatuaz. Eta hementxe, hori gertatu da, bidegorri txikitxo bat jarri, bestean parkia, hementxe ibaia, eta hau bai freskatzen duela eta gainera ez du urik gastatzen ikusiko du, guztailean eta bustuan, Zamalandako mierda horrek, urik ematen duen edo ez. Ziurrenik hori pare bat urtetan basamortua izango dela. Gazteizko laberinto kontu hori horren antzera. Baina gauzak ez dira beharraren gatik edo jendearen onurarako egiten, baizik eta diruak ordaintzen mantatzen du, eta baten bat, enpresario gaixoren bat, dirua behar duenean, agian ez diogu, edo ez diote poltsikoak zuzenean sartzen, igual garai batean bezala baino, halako tontokeriak eta erekitzen dituzte baten probetxurako, herriarena ez noski. Esan dakua, nik hementxe utziko zaituztet eta, hurren artio!